Kaixo, gu Julen eta Munia gara, aurtengo Euskara Abenturako naranjak, eta azalduko dutzugu apurez zer den egunero gozatzo duguna. Hasteko hartzen duguna da esnia, eta nahi duenak du aukeran esni vegetala hartzea. Esnearekin kakao duzu aukeran. Eta apuretetutu nahi baduzu, dauz, gaietak, magdalenak edo egun horretan dekozuna. Eta frutazalentzat, frutak ditugu. Etapatan zehar itxoguz geldiune batzuk, eta hor gomendatzen da zeu zer jate, eta horretarako deko guzabiez esne bote batzuk. Eta energia berreskuratzeko ditugu barritak, eta frutazalentzat berriz ditugu frutak. Hau da etaparen aurretik eta etapan zehar jaten duguna. Oso garrantzitsua delako etapa baino lehen hau eta etapan zehar ondo elikatzea gote energia aukitzeko.